txarrak direla, edo ez dutela mailarik ematen, baizik eta Rezusta edo Zabaletarekin jokatze hutsak txapelketa irabazteko plus ikaragarri bat ematen du. Pelotari hauek diferentzia handiak markatzen dituzte atzean, eta pelotari hauen aurka jokatzea atzelari hauek edozein aurrelari dutela ere, oso dinamika guztia atzean oinarritzen da, eta atzean nagusitasun ikaragarria balin badago, gero aurrean bukatzea nahiko zaile egiten da. Eta Jokinek orain arte jokatu dituen binakako txapelketetan, ez du aukerarik izan, ez batarekin eta ez bestearekin jokatzeko. Honen bestez, aztertu egin beharko litzateke, edota proban jarri, Jokin bera, bi atzelari hauetako batekin jarriko balitz, bazter gertatuko dute litzateken, ezta? Bai, eta gainera aipatu duzuna ez, 24 urte besterik ez, 5 finaletik, bai, egia da 3 galdu dituela, baina esan duguna, bat 21ean, bestea 20ean, aurrean, Oñatz Bengoetxea bezalako pelotari bat izan da, eta final hontan, Erik Jakak erakutsi duen maila erakutsita, eta esan duzuna ez, behar bada 30 urte eta 30 finaletik 25 galdu dituen pelotari bati hori esan diezaiokezu, behar bada Barriola bat, esan genezake, finalak irabazi zalea etzen pelotaria zela, finaletara bian iristen zela, baina gero hori Aimar Irujo gainetik zituela eta finalak iraztea kosta egiten zitzaiola, baina enuke Jokinen orain arteko ibilia maila hortan kategorizatuko, ze finalean erakutsi du bere maila emateko gai dela, galdu badu aurkaria hobea izan delako galdu du, eta ez berak bere maila erakutsi ez duelako, eta alde hortatik gainera justu elkarrizketa horretan hori esan beharra triste xamarra iruditu zitzaidan, eta nolabait zaurian hori gehiago sartu nahi izana bezala. Mutila erdinegarrez ez, negarrez erabat malkotan ikusi, eta hori esatea, ez dakit pixka bat krudela, eta satira puntu hori nik ere hartu nion. Eta esan dakoa, binaka bestalde, orain arte hori, bigarren nolabait esateko, elite hortan, bigarren mailako atzelariakin aritu da, Jokinek berak duen mailagatik besteak beste, enpresak ikusten duelako honi lehen mailako atzelari bat jarri eta edozeinek geratzen duela bikote hau, eta esan dako ez, gaur egun atzelariak binakakoan duten pisua ikaragarria da, hor Rezusta eta Zabaletarekin jartzen duten aurrelaria jartzen dutela, kandidato bihurtzen da automatikoki, eta binakako txapelik ez badu, espreski atzelari horiek izan ez dituelako atzean izan da. Ze mailagatik Jokinek erakutsi du inor baino gehiago edo ubenen pare dagoela binaka ere. Bai, nik uste momentu honetan pilotak duen pelotari onena dela, Jokin. Izan ere 3 modalitatetan ikaragarri jokatzen duen pelotaria da. Bai egia da, orain dela pare bat urte lehenengo txapela irabazi arte, inork gutxik jotzen zuela favorito buruz buruko txapelketan, izan ere, oraindik gorputza hartzeko eta behar bezala garatzeko zegoen Mutila zen, Jokin. Eta horren ondoren, golpe falta horrek, bai egiten zuela ez hain favorito buruz burukoan. Baina azken urteotan, indarra hartu du, ikusi diogu eskubiz daukan txispa berezi hori, eta txispa berezi horrek buruz burukoan ere favorito sartzera behartu gaitu ez da. Bai, eta entzule hori esan, agian apur bat moztu egin dela zuzeneko ez dakit, hemen konexio arazo batzuk izan ditut, eta zatiren bat agian ez duzu entzun, Aitorrek bere hitz jakintxuekin bota duen esaldiren bat agian galdu duzu eta alde hortatik pena. Aitor, zuri esan, entzuleak pozarren ditugula zure gaurko gonbidapenarekin, hemen jartzen digu entzule batek, gonbidatu itzela gaurkoan, euskitze lasai jubilatu daiteke? Bueno, eskertzea. Eta, bueno, errepaso hau eman da, ez dakit zer geratu zaizun esateko? Ez, esateko nik uste Erikek txapela irabazi honekin, pelotak berak irabazi duela ez da. Izan ere, futbolean bezala, beti jotzen dira favorito bezala, Barça eta Madrid, eta, jendeak buruan zituen favorito horiek alde batera utzi eta favorito ez den batek txapela irabazi izana, egia esan, horrekin berarekin, pelotak irabazi egin duela iruditzen zait, eta, hause azpimarratu nahiko nuke bukatzeko.
Bai, freskotasuna ekarri du Erikek, esandakoa, ikaragarrizko maila eman du eta ea eusten dion, guk ere maila honi eusten saiatu beharko dugu, grupeton azken asteetan tope gabiltza, Mikelek aurreko asteburuan huts egin zigun, baina esan zidan, asteburu honetan ikaragarrizko gogoarekin dagoela mikroaren aurrean jarri eta zuekin hartu emanean izateko, Aitor aurreko asteburuan debutari izan genuen, eta gaur beste Aitor bat, beste aditu bat berriz ere debutari, hau goraka zetorrek, entzuleak ere gustora ditugu, eta bueno, zuei esan, bihar ere hemen izango gaituzuela, etzi ere behar bada bai, astelenean ere bai, eta asteartean hor daki, asteburu luzea dator, eta beraz, hau honek jarrai dezala, bueno, gaur kirola izan dugu izpide, pilota, baina, bueno, badakizu edo zertaz hitz egiten dugula, eta hemen jendeak ez duela inungo arazorik ez dakien gauzetaz ere hitz egiteko, beraz, gustu handiz hitz egingo dugu zuen aurrean, eta espero dugu zuei ere gustatzea. Aitor, zuri eskerrak eman, gaur hemen izateagatik. Bueno, nire partetik eskerrak eman, gonbidatu izanagatik, niretzako plazerra izan da, bueno, nire gustokoa den pelota bezalako kontu galtaz hizketan aritzea, eta zer esanik ez, entzulegotik, mezu jasota ez da. Honen bestez, eskerrak eman, eta espero dut, urrengo batean ere gonbidatu izatea, eta pozarren etorriko naiz. Beste mezu bat ere iritsi zaigu orain bukaera aldera, erauskin, ia izi fenomenoa. Bueno. Pozarren nire entzuleak. Zale, gusto. Bueno, horrek asko baleo, así que mi esker, iruzkin horiengatik, eta, espero dugu, urrengoan ere gonbidatua izate banez, modu berean, iruzkinak ere positiboa izatea ezta. Eta entzule gogorarazi behar dizuet, ezin duzuela hutsik egin, ze gaurkoan, agian entzule askok pilota ez dute afizio printzipala, eta horregatik, ez dutela inbeste gozatu gaurko podcast honekin, baino gai sakonagoak hartzen ditugunean, hemen ikaragarrizko materiala sortuko dela, kolaboradore berri hauekin, gonbidatu berri hauekin, beraz, ezin huts egitekoa grupeten etorriko den materiala hemendik aurrera. Eta hau esan da, horixe, bihar izango dugu elkarren berriz ere, espero dugu Mikel hemen izatea biharkoan, eta horixe, espero dugu gaurko saio laburra gustoko izana, eta bihar arte beraz. Bale, eskerrik asko, Ander, ondo izan.